Kaixo, zer moza bete? Espero dugu dena kongiotia, dakizuten bezala koronavirusa dabil gure inguruan, eta horrei aurre egiteko oso garrantzitsua eskuak maiz eta ongi garbitzea. Oain esperimente bat ingo dugu horren garrantzia erakusteko. Orduan horretarako erabiliko egun batera izango da lehenbizi ura. Gero, ontzi bat edo platera bat. Pipermina. Eta garrantzitsuena, jaboia. Esperimento egiteko lehenengo pausa izango da ontzia edo platera urez betetzea. Bigarren pausa izango da pipermina botatzea, kasu honetan izango dela koronavirusa izango balitezela, eta orduan ureta botako dugu. Orduan, pipermina edo koronavirusa ontzian jarri ondoren ja esperimentakin hasiko ga. Orduan, lehenengo ingo duguna izango da, esku bat edo gure azala ikusi ze gertatzen den azalian. Orduan, jarriko duguna izango da jaboi gabe, atzamarra uretan sartu, eta ikusten den bezala pipermina atzamarrian pegatu iten da. Orduan, oain ingo dugu berdina, bino jaboia botata eskutan. Orduan, jaboia eskutan izan da, probatuko dugu ontzian sartuta zer gertatzen den. Eta ikusten den bezala koronavirusa edo pipermina aldendu iten da. Horregatik, garrantzitsua da askotan eta eskua garbitzea. Hau izan da erakutsi nahi genizuten esperimentua eta ikusi zuten bezala eskua garbitzea oso garrantzitsua da. Orduan espero dugu ohitura hori inoiz ez galtzea eta hola jarraitzea. Besarka bat denan partez eta musu erraldoi bat. Agur! Eskua garbitu! Distantzia!